urte berriak hotza ekarri duen arren, bizi-bizi da hortua. Esaera zaharrak dioen bezala, urtarri lotza neguaren bihotza. Uneotan baratzen dauden landaretako batzuk honakoak dira. Eguraldi hotzak lorategia izorratu duen arren, ez da aitzakia izan, lanean ez jarraitzeko eta marrubitegiak zein sendabelar eta landare aromatikoen guneak antolatzeko baliatu du urtarrila baratzeko lantaldea. Baratzeko jolasgunea diseinatzeko eta eraikitzen hasteko baliatuko dituzte negua eta udaberria ordea. Eta lehen saioa, datorren urtarrilaren 30ean izango da, zer eta nolako jolasgunea nahi dugun erabakitzeko. Yeah.